Gaur Euskal Herria Bildutik nahi genuen lehengo astean ezagututako Josu Jon Imazen izendapenari buruz, Repsoleko kontseilari delegatua izendakoa izan delako, horri buruzko gure irakurketa politikoa egin, zenoski izendapen hau guztiz politikoa da, eta lotura zuzena du EAJ-ak bera defenditzen ari den eredu ekonomiko-politikoarekin, ez? Izendatu berri dute Josu Jon Imaz, eta gure ustez, izendapen hori berriro ere da ate birakariak edo deitzen den fenomeno etikari gabeko fenomeno horren adibide aparta. Eta gure ustez, salagarria bai. Josu Jon Imazen arduren atzean, gure ustez, EAJ-aren eredu ekonomikoaren itzala dago, argi eta garbi, oso interes zehatzak defenditzen dituelako Eusko Alderdi Jeltzaleak, merkatu finantzarien eta multinazionalen interesak, botere ekonomikoaren interesak, hain zuzen ere. Eta Josu Jon Imazen kargu pilaketa horrek egiten duena da horren metafora edo horren marrazki oso-oso argia definitu. Botere ekonomiko horren interesak defendatzeagatik gizon honek jasotako sariak eta eskuratutako postuak esanguratsuak direlako, zer esanik ez azkenean. Soilik horrela ulertu daiteke nola modu gure ustez lotsagarrian aurreko egunetan Arantza Tapia kontseilariak nola esan zuen Imazen bilakaeraz arro zegoela bera. Esan zuen ardura honetan nire aurretik egondakoa kargu horretan egoteaz arro sentitzen naiz, eta beraz zer eskatzen ari zen Arantza Tapia anderea, berarentzako ere trataera berdina etorkizunean ate birakari horiei jiraka jarraitzea eta bera ere horretan sartzea benetan iraingarria iruditzen zaigu. Kritikagarria ez bakarrik, iraingarria, herritarrak iraintzen ari direla modu horretan iruditzen zaigu. Langabezia eta pobrezia egoera lasgarrienean daudenak, eta ez dira hiru edo lau, milaka eta milaka, egunetik egunera gehiago dira, horiek guztiak iraintzea da, botere ekonomikoaren sarien dantzan ikustea, nor eta Euskal Autonomia Elkartean gobernatzen duen alderdia. Imaz eta Urkulluren arteko lotura politikoa da, ez da lotura soilik pertsonala, eta Urkulluren gobernuak, hain zuzen, Imazek indarrean jarritako eredu politiko-ekonomiko berberari erantzuten dio, horri jarraitzen dio, Troikaren erabakien eta Madrilek hartutako erabaki guztien jarraipen utza, segidismo utza egiten du, horretara mugatzen ari da Urkullu gobernuaren politika sozioekonomikoa, eta horren ondorioz agerian geratzen ari da gobernu honek ez daukala gaitasunik emergentziazko egoera kudeatzeko eta benetako soluzioak mahaigainean jartzeko. Horren froga dira langabezia datu lasgarriak, gogoratuz gainera langabetuen erdiek ez dutela inolako diru sarrerarik jasotzen, eta oinarrizko diru sarreren bermea edo RGI deritzonaren jasotzaileen kopuruak hilabetetik hilabetera errekorrak gainditzen dituela. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan jada 65.000 pertsonari buruz ari gara berbetan. Josu Jon Imaz Urkulluren ifrentzua da, eta beraz PNV-ren eredu politiko-ekonomikoaren adibide oso argigarria. Eredu politiko-ekonomiko honek botere ekonomikoa babestu eta herritarren interesak baztertu egiten ditu praktikan egunero, eta hori egiten da Sabinetxeko bulego politikotik, eta bulego politikoa uzten denean multinazionalen bulegoetatik. Kasu honetan Repsol eta Petronorren bulegoetatik. Guztiz salagarria eta iraingarria Euskal Herria Bilduren iritziz.